Momentu honetan, ni oso lasaina, honek hau gelditzatan hilabete hau, oso lasai, ze urrengo legealdirako zelan ez noan, oso lasai eguneroko lanaz, eta hori bai, alegin egiten, zemat eta lotua itxi gauza asko, aldituten guztiek lotzen. Baina, bestela oso lasai. Da gustatuko litzaidakena urrengo legealdirako, gauza asko eiteko daz, badekau alde zaharren konponketie, kulturetxe, gure hori falta asko egiten daben kulturetxie, industrialdera sarrerako azkenengo fazie beharrezkoe da, ze bestelako jo gelditzen da sarrera hori, eta, gero saneamentu epe bai, auzoetako lotura herriarekin saneamentuekin, da, egon gauza asko daz, eskoletako pisu altzetie, eskoletako eraikine, egon daz gauza pila baina, gustatuko litzaidakena lehenbailen egitea. Eta, bestalde batetik, nire asmoe da eskerrak emotie, lanoi, herritar guztiei, euren laguntzagatik, alderdiari, nire alderdiari eta beste alderdiei bebai, euren aldetik eukidudan urte biotan, eukiduten laguntzagatik. Eta bebai, bat faia botzat be, ero parka eskatzi bebai, zen ipentzetot legezko edala personak parka eskatzie, baina ez faia hau bebai, pentsetot perfetuek hemen eskarela inor, da, alegintze gara gauzak aldan hobetuen eiken, baina, beti faietot azu baton bati, da, parka eskatzie ben ipentzetot derrigorrezko edala.